eta orain enpleguari buruz abian diren bi legegintza ekimen nagusiak ezagutuko ditugu labur-labur. Lehenik, enpleguari buruzko estatuko lege proiektua eta bigarrenik, enpleguari buruzko Euskal Legearen aurre proiektua. Biak enplegu politika publikoen kudeaketa antolatzeko eta optimizatzeko ekimenak. Primero vamos a conocer el proyecto de ley de empleo del Gobierno español que aprobó el Consejo de Ministros. Lehenik eta behin, joan den ekainaren 21ean, ministroen kontseiluak onetsitako legea hitz egingo dugu. Egiturazko lege bat da, egiturazko eraldaketa bat dakarrena, zeharkakoa, enpleguaren eta merkatuaren egiturazko gabezia batzuk estali nahi dituena. Ministroak azpimarratu zuenez ez die soilik erreparatzen langabezien daudenei baizik eta herritar guztiei, soldatapeko guztiei. Eta horretarako Gerardo Gutiérrez Ardoi dugu lege proiektua aurkezteko, bera CEPeko zuzendari nagusia da, eta lizentziaduna da, eta aditua enpleguan, lan harremanetan, elkarrizketa sozialean eta gizarte segurantzan, master bat du, lidergoan eta politika publikoen kudeaketan, eta nahi duzunean, Gerardo, aurrera. Zurea da hitza. Buenos días. Me he puesto aquí el cronómetro para ir ajustando. Egun honen hemen du kronometroa, denbora zorrotz betetzeko. Eskerrik asko, gonbidapenagatik, eskerrik asko CP gonbidatzeagatik, eta ni ere gonbidatzeagatik, Alfonso, Gloria eta talde osoaren aldetik gonbidapen hau jasotzea atsegin handia da. Atsegin handia da, ere ikusta beste autonomia erkidegoko lankideak ikustea, eta oro har ikustea, hemen gaudenoi interesatu egiten zaigula jakitea zer egiten ari garen, hain zirraragarria den momentu batean, ezta? Izan ere, duguna zarago eta minutu bat soilik erabiliko dut, pixka bat azaltzeko, nondik gatozen, ezta? Eta kudeatzeko orduan, 80ko hamarkadan, demokrazia zegoen, baita ere eskubide batzuen unibertsalizazioa, eta hezkuntzarekin ere egin genuen, eta pixkanaka horrela joan zen prozesua. Eta osasuna, eskubide unibertsal gisa sartu zenean, gero transferitu egiten zen, ere higiezinekin eta barrekin. Eta enplegu politikaren kasuan, gu ez ginen hainbesterainoko esan dezagun solturarekin. Sortu 80ko hamarkadan nahiko eskasa zen, 80ko hamarkadatan, antolatu ziren zerbitzuen modu, ez den antolatu batean. Eta 80ko hamarkadan, 2003 arte, enplegu transferentzak gertatu arte, autonomia erkidegoek zerbitzuak eta programak egiten zituzen, eta etzagon ia langile kualifikaturik, ezta? Eta beti jartzen dut adibide berbera Gaztela Mantxan 5 orientatzaile zen autonomia erkidego osorako. Hau, noski, bada, sistema nazionalean eragina izan duen zerbait, eta ikasi egin behar izan dugu bidean, lankidetzan, eraldatu behar izan dugu enplegu zerbitzuan nahi dugun hori lortu ahal izateko. Eta orain, aukera bakan bat dugu, ez duguna berriro izango, herrialde honen historian, ez da ordezkatzen ditugun administrazioen historian ere, ezingo ditugu egin, orain egiten ari garen, eraldaketak aurrekontuarekin, bada gauza ia magikoa, eta aukera bada.
Extremadurako presidenteak joan den egunean esaten zuen bezala, aprobetxatu beharko dugu aukera hau. Inork zibilki eraela aurretik, ez da? Eta suspertze planearen eskutik, hainbat eraldaketa eta inbertsio datoz. Eta hor jarriko dugu arreta, funtsean. Une honetan, dakizuenez, Kongresuan izapidetzen ari bira enplegu legearen proiektua. Gaur jaso dugu zuzenketa kopurua. 300 zuzenketatik gora aurkeztu dituzte oso asko itxarondako legea da, ez da? Eta egun gutxi ditugu erantzuteko. Eta abantailetako bat da, suspertze plan honi esker, baditugula mugarri batzuk adostuta batzordearekin, eta zentzu horretan badakigu gauza batzuk bete behar direla eta urtarrilaren bata baino lehen onetsi behar dela, beraz ni lasainago. Jakin da ere 300 bat zuzenketa aurkeztu zaizkiola arau hain garrantzitsu honi. Izapidetze luzekoa da, eta izapidetzean bertan bilatzen du enpleguan modu aktiboan babestea. Autonomia erkidegoekin ere horrela adostu zen, eta ongi eramaten gara esango nuke, ez da? Rollo ona daukagu, eta laguntzen dugu pixkanaka herrialdearen integrazio hori egiten, lurralde mailan, eta hori ere garrantzitsua da. Eta 17 autonomia erkidegoek oneritzia eman zioten zirriborro honen aurreko akordioari. Eta, esan bezala, hau urtarrila bat baino lehen onetsi behar da. Hori delako gure konpromisoa. Lege hau ez dugu pixura salduko. Ezin dezakegu esan, ezin dugu esan bere edukia ez denik funtsezkoa dena, ezta? Indargabetu zen legea, bazen gehiago esango nuke gobernantza lege bat, ezta? Azaltzen zuena zer egin zezakeen enplegu sistema nazionalak. Kasu honetan, zehazten dugu zer egin dugun benetan enplegu politika horrekin, eta artikulu kopurua bikoitza da, edukia ere 2 edo 3 bider handiagoa da. Interesatzen zaigulako gauzak argi geratzea legeetan kontzeptuekin hasten gara, eta 2. eta 3. artikuluan, saiatzen gara ezartzen kontzeptu jakin batzuk guztio jakin dezagun zertaz ari garen. Enplegu politika, bada politika bat, zeinetan askotan arrazoi asko direla medio, batzuetan ez den jokatzen behar den zorrostasunez, edo zurtziaz, abiapuntuko kontzeptuak edo prezeptuak ez direlako berberak. Gure iritziz garrantzitsua da, akordio bat egitea jardunari dagokienez eta ez konpromiso bat. Eta horrela indartzen dugu pixka bat azkeneko galdera horretan aipatu duena, oso interesgarria izan dira hitzaldiak eta aipatzen zen. Non geratzen dira bete beharrak, 2 alderdienak, ez da? Pertsona bat joaten denea bere eskubide subjektibo hori eskatzera, hemen, Euskadin, edo estatu mailako legaren arabera bermatutako zerbitzu hori eskatzera, egongo da dokumentu bat, non egongo den 2 alderdien arteko akordio bat, eta bertan ikusi ahal izango da zer eskain dezaken zerbitzuak, eta non herritarrak ere konpromiso bat hartu beharko duen. Eta gizarte segurantzaren legearen ikuspegia koertzitiboagoa zen, etzen politika aktibo bat hori hartzen dugu eta jarduera akordio bilakatzen dugu. Eta aldaketari funtsezkoa da, oinarrizkoa da, hori delako hain zuzen ere jatorrizko dokumentuaren erroa. Oso garrantzitsua. Badaude ere bestelako berritasun batzuk arau honetan, eta lotuta daude gaur egun egiten ari garen eraldaketa horrekin. Erreformak egiteaz gain, posible bada hori lotzea inbertsioarekin, eraldaketa digitalarekin,
enplegu zerbitzuen kasuan, bi helburu betetzen arituko gara. SISPE zerbitzua, eraldatu egingo dugu, ez adin izan soilik zerbitzuat, ez dagoen funtzionatu du, administrazio orokorrarentzat, ogasunean izan ezik, ez dago, herrialde osan interkonektatuta dagoen zerbitzu. SISPek ongi funtzionatu du, Galizian izen eman, eta Almerian agertzen dira datuak, ez? Sistema hori dena den, hobetu egingo dugu, helbura delako datu gehiago sartu alizatea, oiek erautzi alizatea, eta lehen aipatu den bezala, datuen garrantzia hori baliatu alizateko. Datuen garrantzia badelako, egiten edo erabileraren araberakoa, ez? Kasu honetan odola eman nahi diogu sistema ekonomikoari. Aipagarria ere beste aukera bat, ez da? Aspaldian inmai gainean zegoena eta zen agentzia sortzearena. Eta honek zer ahalbidetuko luke, kudeaketa malguago bat egiteko aukera izatea. Aurrekontuei dagokienez eta giza baliabidei dagokienez. Gure administrazioak askoz ere malguagoa izan behar du, eta aukera izan beharko luke erabakiak modu arinago batean hartzeko. Eta enpleguaren ikuspegi hori garrantzitsua da. Sabemos que siendo las competencias de las comunidades autónomas, lo que reforzamos... Eta bilatzen ditugunak dira ere bestelako sistemak. Finantzaketarekin, arlo juridikoarekin lotuta, osatzen dira ez programa kontratua ja existitzen direnak, ez baina jarri egiten ditugu, aipatu egiten dugu, badakigu hitzak direla, ideien azia, eta horregatik esaten dugu, aizue, adi, badakigu, batzuek ongi kudeatzen dituztela, horretarako deialdiak saiestu beharko genituzke, ez da? Finantzaketa hobetzari dagokionez, lege honetan, jaso egiten da, batetik urte askotarakoa izatea, ulertzen dugulako, ezarri eta aurreikusi daitezkela gutxieneko inbertsio batzuk, aurrekontuen legean oinarrituz, eta errepideekin egiten den bezala egiteko, nahi dugu enplegu politika aktiboak urtean egunero edukitzea. Eta horretarako garrantzitsua da. Garrantzitsua dane ezagutzea gure esku hartzeak. Eta horretarako, berme bat eskaini nahi da, ezta? Jakiteko aurrekontuaren 130 izango dut, horrengo urtean 160, eta horrekin soilik urtarrilaren batean edo urtarrilaren bian jarraitu dezakegu deialdiak egiten eta enplegu politikoa aktiboak egiten. Eta badago beste printzipio bat, naturala zirudiena eta zen aurrekontuaren urtekotasunarena. Eta ezarri dugu artikulu batean, martxoaren 31 arte, hitzartu ahal izango direla aurrekontuko kredituak. Hori hasiera batean, ogasunetik esate zigutenaren arabera ezinezkoa zen. Ezta? Dena egon behartzela, mendoren 31 arte hitzartuta, ezin zela harago joan. Hiruhileko gehigarri hori sartuta, lortzen dugu, baita ere autonomia erkidegoetan, lehenengo hiruhileko horretan, deialdiak atera ahal izatea. Oso garrantzitsua ere. Euskadiko legea aurreproiektuak eskubidea subjektiboei buruz hitz egiten digu. Une honetan, kongresuan dagoen legeak, eta hau da, arauaren bizkarrezurra, zerbitzu bermatu ez hitz egiten dute. Eta noski, Alkalako Unibertsitateko katedradunek egin dute azterlan oso zurrotz bat, eta guk ikusten genuena zen, enpleguan ere izan genitzakela beste arlo batzuetan zituztenak bezalako zerbitzu bermatuak. Eta gainera baiezatuz,
ongi zehaztu beharko litzatekeela zer desberdintasun duen eskubide subjektiboari dagokiona. Eta zerbitzu bermatu horiek ez dira soilik langabetuentzat, aktiboentzat ere badira, baita ere enpresa txiki eta ertainentzat. Hori nahiko abandonatuta genuen orain arte. Eta arreta eskaini beharko dizkiegu, zerbitzu gehiago eskaini beharko dizkiegu pertsona aktiboei, gero eta langabetu gutxiago izango ditugulako, arrazoi vegetatiboak direla eta baita ere enplegua sortzen ari delako, gaur hori adierazi du, ezta? Eta arreta eskainiko diogu beraz behar duen horri. Eta Espainian, enplegu estrategia aktiboak sustatzeko ere, bilatzen zen edo sortu nahi zen bizitza osorako laguntza bat. Eta laguntza hori gainera pertsonalizatua izan behar da. Eta hori langile teknikari gaituek eman behar dute. Langileak ez badu beharradinako prestakuntza eta beharradinako egonkortasuna zeregin hori egingo gureak egin du hor. Dago, gure apustuaren gakoa. Mediku onak behar ditugu, erizainak behar ditugu, enplegu aholkulari onak behar ditugu trebatutakoak. Eta aurreko egunean, enplegu publikoko zerbitzuetako langile batek benetan ikusten zuen, ez? Zer nolako kaltea eragiten den gaur egun dagoen funtzionamenduak galdu egiten ditugulako talentua duten pertsonak eta sortzen direlako benetan ebazten zailak diren egoerak eta hutsuneak. Eta gure ardura da hor ere bermatzea egongo direla eskalak eta egongo direla lehiaketak ere enpleguan. Eta hor, ozen esango dut ere, sindikatuek ere badute zer egin, ezin dugulako galdu talentu hori guztia. Oso prestakuntza ona ematen ari gara langileei eta ahalegin handia egiten da orientatzailei prestakuntza bat emateko, benetan ahalegin zoragarria egiten ari da, baina gero leku aldaketarako lehiaketak egiten direnean joan egiten bazaizkit, hor arazo bat dut, ezta? Eta hori da ziurrenik gaur egun dugun arazo handienetako bat. Zerbitzu bermatu baldin baditugu, eta aurrekontua baldin baditugu, eta 150 milioi euro inbertitzen badira aurrekontuekin, dena eraldatuko dugu, teknologikoki baita ere kudeaketa eta langabezia ordainketa sistema ez dugulako izango inolako aukerarik, eta utziko dugu maketatuta. Baina ez badugu langilerik orientazioan laguntzeko porrota lortuko dugu eta ez izan genezaken arrakasta. Eta hor ebaluaketa ere sartu dugu. Eta nahi dugu enplegu zerbitzuak ebaluatzea, baina ongi ebaluatzea. Guk ezarritako kontzeptu horien arabera iruditzen zaigulako, horrela ebalatu behar dela eskaintza, kokapen egokia, jarduera akordioa, hori guztia. Eta ez soilik arauen asketa batekin. Ez, behar duguna da, ongi ezarrita izatea ere adierazleen sistema bat, denbora errealean kokatu ahal izateko, zeinek jaso duen zerbitzua, zeinek ez duen jaso, egiaztatzeko ea jaso duenak emaitza hobea izan ote duen, eta enplegu sistema nazionalean garatu dugun tresnak aitortza jaso du ere, nazioartean, hor ere, adimen artifiziala sartu dugu, azaroaren bian Logroñora goaz, orientazio ekintzailetza eta orientazio zentroa inauguratzera, eta bertan, realitate virtuala ere erabiliko dute, laguntza pertsonalizatu eskainalizateko. Hobekuntza asko ditugu beraz, zalantzarik gabe.
Eta referentzia berezi bat orientazio zentroei. Egin dugun inbertsioetako bat, edo proposatu dugun inbertsioetako bat, suspertze planeko aurrekontutik eratorritakoa, bada 17 orientazio zentroren eraikuntza fisikoa. Autonomia erkidegoetan Gehi, Zeuta eta Melillan beraiek ere sartu ditugu enplegu politika aktiboen mapan. Gehi, estatu mailako bat. Eta orientazio zentro horiek oso modu zuhur eta serioan ulertu ditugu. Iruditzen zaigulako herrialde osoan izango dutela eragin bat, ezta? Eta garrantzitsua da jakitea orientatzaileak izatea eta elkarrekin artean lotuta egotea sare osoan. Ez soilik orientatzailea baizik eta gainerako langile guztiak ere. Hirugarren sektorean ere ari dira orientazioan lan oso zehatza egiten, eta 25 urtetik gora daramate horretan. Jaime ere hemen dago, ezta? Jaime López Josie hitz egingo duena ere. Eta badaude 100 lekutan baino gehiagotan aspaldianik enplegu politika aktiboak egiten, eta horiek ere sartu behar ditugu. Repositorio. Repositorio fisiko eta virtual bat egiten ari garenaren inguruan, hobetuz eta ekintzaile gisa jardunez inbertsio horietan, funtsak noizbait bukatu egingo dira, noski. Eta ondo burutzen ari dira, torretiko ordainketak iristen ari dira, baina inbertsio horiek bukatzen direnean, gero mantendu egingo dira. Eta badago beste inbertsio potente bat egiten ari garen guztien artean, eta hori da zehar genero, zehar kakotosuna sartzea enplegu politiketan. Mikelek esan du hasieran, emakumeak sartu egin behar dira, lan merkatuan hori jokoan dugu bestela egoera. Eta beraz, ikusi berda, ea dauden edo ez kolaboratuz, kooperatuz, emakumea behar bezala sar dadin eta eraginkorra izan dadin. Badugu plan bat, alde batetik izango duguna protokolo bat genero ikuspegi hori garatzeko zerbitzu eta programa guztietan, eta tresna teknologiko bat hori egin ahal izateko. Eta 2023 arte dago aldi hori. Beraz, 2023an izango dugu tresna hori, eta horri esker hori geritu ingo da. Bukatu egingo dut oso bizkor, azpimarratu nahi dut enplegu zerbitzu publikoak nertu egin behar dira enplegagarritasunaren hobekuntzarekin. Guk ez dugu enplegua sortzen du garapen industriala, jarduera ekonomikoak. Guk nahi duguna da, guk baloratzea, hobetu egiten dugulako enplegagarritasuna, eta definitu egiten dugu ere enplegu legean. Oso ondo definituta dago, kontzeptua guztiz erabat lotuta dago, OITek definitzen duen kontzeptu batekin. Eta gai izan behar dugu gainera, eskura tresnak izateko, prestakuntza beharrak detektatzeko. Hau da, hori da hasieran esaten genuena. Hau da, Gabriel García Márquezen, 100 años de soledad mundua horren berria zen, gauza asko ketzukaten izenik, eta batzuetan atzarekin seinalatu behar ziren izendatzeko. Gaur egun, baitugu okupazio batzuk existitzen ez direnak, eta definitzen dituztenean, ez dakigu oso ondo zer ari diren eskatzen. Sektore publikoek detektatu egin behar dute, aurre hartu prestakuntza beharrak zen diren ikusteko. Eta baita ere hasieran komentatu dugun bizkarrezur hori. Aurrera jarritu behar dugu, eta aurrekontu bikaina dugu oraintxe bertan administrazio guztietan behin betiko balioan jartzeko eskubide hori. Zerbitzu berme hori, zuzenbide subjektibo hori, guk esaten dugu zerbitzu bermatua. Hau da, zerbitzu hori prestakuntza izateko. Nik honekin bukatuko nuke, eta segurenez hemendikan aurrera gauza batzuk izango ditugu galdetzeko, 22 minutu besterik ez dira izan. Bueno, pues tenemos 5 minutitos. Bueno, pues bat minutu ditugu, galderak egiteko. Gerardo Gutierrez zentzat, hemen jende askok lan egiten duzute enplegu zerbitzutan. Beraz jakingarriek egongo dira, bai, jakiteko gogoa. Esku bat ikusi dut altxatuta,
lurrera oso itxatxeta egin duzu aurkezpena. Eta uste dut hemen ere gertatzen dela zerbait antzekoaz. Hau da, hor arazo bat dagoela beraiekin, ez une honetan, bai hor dena dago jokoan. Zelantzarik gabe sortu behar dira langile orientatzaileen eskalak eta espezializatu egin behar dira pertsona tekniko, langile tekniko orientatzaile gisa. Hau da, prestatutak egon daitezen. Pertsona teknikoak behar ditugu. Une honetan, errekuperazio planean dugun inbertsiotako bat dugu prestakuntza eskaintzea enplegu sistema nazional osoan homogeneizatu prestakuntza autonomia erkidegoak egiten ari gara. Gaur egun 26.000 bat lagun gara enplegu sistema nazionalean. SEPean 8.000 gaude. Comunidades autónomas llegamos a unas Eta autonomia erkidegoan behar bada 27.000 pertsona gaude. Frantzian 54.000 daude eta, baina hori ez dugu aipatuko. Horren. Baina ezin duguna da egin langileak txandaka erabili. Duela bi egun santzideran lankide batek, 250 orientatzaile direla, eta azkenean 97 jontzirela azken lehiaketan, suntsitu egin dugu. Egin ditugun aurrerapen guztiak. Hori ezinezkoa da. Galderaren bat. Bai, mikrofonoa hurbilduko dizugu. Hola, muchas gracias por tu intervención, muy interesante. Eskerrik asko parte hartzagatik oso interesgarria. Galdera bat dut azken puntu bati dagokionez da. Nola detektatu prestakuntza beharrak funtsezkoa da. Ze ez badakigu zeintzuk diren beharrak edo ze gaitasunak eskatuko diren. Orduan maniobra margen txikia dago zentzu horretan. Ulertzen du funtsezkoa dela, denok ulertzen dugu. Nola pentsatu duzu detektatzea prestakuntza hori? Hau da, ez jakintasunetik hitz egiten dizut. En el caso de la investigación, ¿no? En primer lugar, pero es la idea más básica que me viene a la cabeza. Eta burura datorkidan galdera hori. Hau da, ea komentatu dezakezun horri buruz zerbait. Eta bigarrenez, Mucho en la formación. insistitu duzu prestakuntza funtsezkoa delako politika aktiboetan. Eta ni bat nator zurekin, parte handi batean. Espainian, lehen, ezaget eskualdatu den kontua, baina prestakuntza zerpek esatu ordez, beste elementu batzuetan gastatu genuen, obaria, kontratazio mugabea, eta bar. Eta berriz ere ezaget eskualdatu den, baina uste dut aspalditik, Luis Togariak eta antzeko ekonomistak, antzeko zerbait egiten zutela Alkalako Unibertsitatetik ere bai. Bazuten txosten bat, esaten dutenak ez zirelak hain eragingarriak zentzu horretan garrantzi handiagoa eman behar zaio prestakuntza eten gabeari, eta bar. Eta hor ikusten da hori nolabait indartzea erreforma berri honetan? Bai. Bueno, pozten naiz galdera hori egitea. Ze guk errekuperazio planera beliko dugu tresna teknologikoan prestakuntza beharrak egiteko big data eta adimen artifiziala sartzeko. Eta tresna orain ja esleitua dago eta laister izango dugu datorren urtea bukatu horretik. Hori da gure konpromisoetako bat, hau da, batzordearekin. SEPek badu erakunde administratibo bat. 30 urteko antzinentasuna du. SEPeren zuzenbide provintzialean. Unidade administratiboiek eratu gehienak ditu merkatuan Europa osoan gehien bat, baina zaila da ustiatzea. Aprobetxatu dugu errekuperazio planaren aurrekontua tresnak sartu alizateko. Eta horrela lankidetza eskatzen diogunen Alkalako Unibertsitateari hitzarmenetan ere eskatu dugu azterlan batzuk egin behar esaten dugu. Hau da, informazio hori erauzteko. Eta irauzketa hori oso erraxa izan dadin. Eta gero enpresekiko kontaktua, badakit denboraz gaizka biltzera, bizkor esango dut. Joan den urtean etorri ziren FPD-ko ordezkariak etorri ziren odeiko enpresa buruak, zerbait buruz hitz egingo dute. Zerbait oso fidagarria segurtasun mailan hormigoizko egiturak dira eta segurtasuna ikaragarria da sartzeko orduan. Eta datu prozesamendu zentro hauetan, hor, zentro batean daude beste batzuk ditu bere datu guztiak, eta santziguten 3 profil profesional daude, aurkitzen ez ditugunak. Eta erakutsi ziguten,
eta erakutsi zidan obra elektrizista batek. Ikasi eta hobetu egin zena elektrizista behar dutelako elektrizistak, kable asko dituztelako mundu osoari birometeko bezala, frigoristak behar dute temperatura beti altua izan dadin, eta garbik eta langileak ze ezin baita hautsik egon han. Otsailean 17 espezialitate genituen sepean. Lanean jarri ginen beraiekin, eta hauek gehi beste batzuk ere garapen teknologikoaren batera jadanik katalogoan daude. Hor, dakigu dena dagoela jokoan, eta hori dakuk eman behar dugun erantzuna. Bueno, hau da oro arbon oso laburra izan behar duzu, ze denbora beran dutzen ari gara, baina norbaitek eskua altxa duenez. Hola, buenos días. Kaixo egunon, zoragarria oso ona izan da zure hitzaldia. Egia esan, zalantza bat dut, ze lege ekimen hauetan, enplegu arloan, pentsatzen dut lege organiko bat izango dela, ez? Bueno, edo ez dakit, eta beste zalantza bat dut. Ekimen honetan, kontutan hartuko da migratzaile dituzten berezitasunak, beren ezaugarrengatik, hau da jatorriagatik, ez dutelako hizkuntza ezagutzen behar da, eta beste bat, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko lege arrunta da. Por ley ordinaria, que es lo que tendremos antes del 1. Eta abenduaren 31koa izatea, lege organikoa ez izatek ez du esan nahi beste zuzenbide batzuk, baina babes gutxiko dutenik, baina eta hemen baditugu konstituzionalista batzuk berbada argituko lukete, edo gogoratu auzi hori. Baina lege arrunt batean egongo da. Eta hau da, lehen aldia, zerbitzu bermea lege arrunt batean egotzen dela. Eta hainbat kontzeptu ez dira erregala araudira egotzen. Eta atzerretarri dagokienez, badakigu jokoan dugula dena. Dicen que en este país de aquí al 2050 tienen que... Hemendik 2050 berrehun migratzaileek behar ditugu erantzuten jarraitu ahal izateko. Kontuz beharrezkoak dira migratzaileak. Eta giza ikuspegitiban hori bai balin badator, pobrezetik iesi, harrera egin bertzaio, noski. Baina zenbakia bakarrik ikusten dituzten entzat, ikuspegi merkantilizetik ere bai, zebestela sistema ekonomikoa, sistema produktiboa blokeatu ingo da. Eta araudiko azken erreforman uste du zuzenbide egokian doala. Eta badago tresna funtsezko bat. Hau da, sustraitzea prestakuntzagatik 2005 urtetik, herrialde honetan, 700.000 atzerritar erregularizatu ziten. Eta ez genuen hain tresna potentea erregularizatzeko migratzaileak eta baimenak bateko bizitzeko. Nik uste dut estaldura zaila duten okupazioen katalogoa irkitzeaz gainera, nik uste dut nahiago dut prestakuntza sustraitzea bilatzea. Ze bilatzen du kualifikazio horrek? Merkatuak eskatzen diguna, bakante horiek, ez dira horren beste esaten duten bezala. Hori beste auzi bat izango litzateke komentatzeko, baina hor eman behar ditugu erantzun bat. Eta kolektibo gisa labur, Gerardo. Ez dira migratzailea jasotzen, baina kolektibo ahulagoen definizio horretan edozein migratzailea etortzen danean, prestakuntza eza balin badu, edo bestela desgaitasunen bat, hor kontuan hartuko da. Bai, eskerrik asko Gerardo Gutierrez Arroiri hemen gurekin egoteagatik, bere hitzaldiagatik. Proyecto de... Lege proiektuari buruz hitz egin digu, aurrekontua dago eta ideiak daude. Bien baina gehiagotan esan du. Baritza diseinatzen ari den enpleguaren euskal legearen aurre proiektua ezagutuko dugu. En el caso vasco, la herramienta... Tresna bat du Eusko Jaurlaritzak eta horrekin ezur mamitu nahi du egitura instituzional hau eta enplegu zerbitzuak. Eta hau da aurre proiektua. Enpleguaren aurre proiektua, lege aurre proiektua. Eta hemen daude
Enplegu eta Inklusio Kontseilaria dago, Gurpegi Ruiz jauna. Da lehen aldia, 43 urtean, Gernikak estatutua bete duena, eta planteatzen dena enplegu lege bat Euskadin. Hori, bueno, nik uste dut hori merezi duela. Bi lerro esango ditut, denak aurkezten baldin baditut, bueno, sailburu ere aurkeztu nahi du, bere kurrikuluma ere dudalako. Lizentziatua den arren, Gurpegik eskarmentu handia du lan eta gizarte arloan. Sistema oinarritik ezagutzen du gainera. Lanerako prestakuntzako teknikari gisa hasi zenetik, Bidasoako Garapen Agentziako enplegu eta prestakuntza zuzendari pasatuz, enplegu eta gizarteratze sailburu ordea izatera heltzeko, besteak beste. Gurpegi, orain bai, zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko, Eva, muchas gracias a... Eskerrik asko, Eva, mi esker menoteagatik. Eta niri egokitzen zait, 15 minutuan gutxi gora bera, labur biltzea adirazi duguna Euskal Enplegu legean. Ebak esan duen bezala, hau da lehena, argia ikusiko duen lehena. Baina ez da lehenaldia saiatzen dela. Hau da, 4. saiakera. Espero dezagun oraingoan benetan argia ikusiko duela. Bueno, gaztelaniaz hitz egingo dut, baina mantendu egingo dut proiekzioa euskeraz. Horrekatzeko ere euskeraren presentzia. Ez nago oker. Transparentzia gardenki honek referentzia egiten dio joan dan urtean aurreko biltzarrean, 4. biltzarrean egin nuen parte hartzera egiten dio referentzia Gasteizen izan zen. Hor aurkeztu genituen ondorio batzuk. Prozesu parte hartzaile baten ondorioak, diagnostiko baten ondorioak. Azken joan den urteko 2021 bateko azken hiruhilekoan egindakoa. Eta hementxe jarri dut adierazi ahal izateko lan horretan zuetako askok parte hartu zenueten, erakunde askok, pertsona askok, pertsona fisikoak, erakundeak, eragile sozialak, eta diagnostiko horrek balio izan zuen oinarri gisa nolabait enplegu legea egiteko. Diagnostiko partekatu batetik abiatu ginen. Erreferentzia egiten zion hainbat gauzari. Horietako bat zen, beharrezkoa zela eragileak koordinatzea. Euskadi, dakigun bezala, izan zen azken erkidegoa eskumena jasotzean enplegu arloan. Ez dakit horregatik den, baina federalismo aurrekari horretan gaudenez, Euskadin ekimen asko egin dira lan arloan, udaletxetatik, diputazioetatik, 3. sektoreko erakundek egindakoak, eragile sozialen aldetik, eta hori oso ondo dago ze, eragile aniztasuna dago, eta askotan, horri esker, jarduketa guztiak, edo esku hartze guztiak ez daude lerrokatuta norabide berean. Beraz, bazegoen eskaera jakin bat koordinatzeko, eragile guztiak koordinatzeko. Eta horretaz gainera, inor ez geunden sobera. Hau da, espezializazio adimendunetik hasi ginen lanean. Ze gauza egiten ditugun ondo, denon artean, elkar osatzeko eta aurrera egiteko norabide berean. Gainera, bazegoen lidergo proaktiboren eskari ba. Gobernuaren aldetik, lehenik eta behin berak baitu kompetentzia enplegu arloan, baina lidergu horrek partekatu egin behar zen beste eragile sozialekin. Une horretatik, aurrera, eta askotan parte hartzeko aleginak egiten ditugu lan hauetan eta inkesta hauetan, gobernutik eta beste instantzietatik abian jartzen dugun horretan. Eta merezi du erakustea zein izan den emaitza. Diagnostiko partekatu bat egin genuen, hasi egin genuen lanketa prozesu bat legean, 2022ko urtarrilean, erreferentzia gisa hartuz beste elementu batzuk gero komentatuko ditudanak, eta hauxe izango da pixka bat garapena. Ekainean, bagenuen lehen aurre proiektu bat, testu egituratu bat.
eta landu egin genuen lanbideko langile teknikoen aldetik, eta hortik aurrera hasi genuen ibilbide publikoa, konsulta publikoa, sail guztien txostenak era jason genituen, baita ere inklusioaren euskal batzordearenak, baita ere kooperatiben txostena, elkarrizketa zibilaren aholkuak ere bai, eta tokiko gobernuen txostena ere jaso genuen, non Euskadik baduen bere legea, protagonismoa ematen diena tokiko erakundei Euskadiko tokiko erakundeen legea, eta badago aldez aurreko urrats bat tokiko gobernuekin. Hortik aurrera bigarren bertsio bat egin genuen, lehen zirriboro hartatik, eta bigarren zirriboro hori Kontseilu Ekonomiko Sozialera pasatu zen, eta lan harremanetarako kontseilura ere. Primizie bat emango dizuet, atzo jaso genituen bi txostenak, bai Kontseilu Ekonomiko Sozialetik eta baita ere lan harremanetako kontseilutik, eta aldekoak izan ziren biak oharre batzuk egiten dituzten, noski iradokizunen batzuk aldaketak egiteko, baina positiboki baloratzen da aurre proiektua. Eta esan beharra daukat prozesu hau elkarrizketa sozialak ere bultzatu duela. Eta hemen aitortu nahi duze eginkizun izan duten Komisiones Obreras, UGTek eta Febaski, elkarrizketa sozialaren mailan, non konzertazio prozesu bat egon den elkarrizketa etengabea beti Dale. Y nos encontramos... eta aurkitzen ditugu txosten hauek. Kontseilu Ekonomiko Sozialak eta lan harremanetarako kontseiluak emandakoak, eta hortik aurrera hirugarren bertsioa landuko dugu, eta bidei egingo dugu kontrol ekonomikorako, aholku batzordera, baita ere gobernu kontseilura, eta espero dezagun 2023 amaieran izango dugula onarpena, legearen testua onartuko dela. Eta noski elkarrizketa soziala mantenduko dugu eragile sozialekin. Lehendakari ordeak esan du goizean. Ez dugu ulertzen enplegu legea beste bi elementu funtsezko kontutan izan gabe. Eta hor gaude sartuta, hau da legegintzaldiko bultzada eraldatzailea. Enplegu legea harremanduta dago oinarrian diru sarrerak bermatzeko legearekin, gu gara enplegu zerbitzu bakarra gutxieneko errentak kudeatzen dituguna, hau da diru sarrerak bermatzeko legea, eta baita ere horrekin egin behar dugu aukera bat sortu eta gaitasuna izan eta aukera izan kombinatu ahal izateko bi eskubideak. Hau da, adierazi egiten direnak bi legeetan. Eta horregatik hori da elementu funtsezkoa, eta esan beharra daukat primizia dela. Gaur, legebiltzarrean, erabat osotasuneko zuzenketa atzera bota dela Voxek aurkeztutakoa. Eta hori albiste hona da. Hau da, bakarrik Voxeko parlamentariak bozkatu du, beraz badago adostasun jakin bat, gure herrian, iraunarazteko dirusarreren bermatzeko legea. Badakizu iritsi garela akordio bat Elkarrekin Podemosekin, gure borondatea baita lortzea akordio zabal bat gai honen inguruan. Eta enpleguaren euskal legea dago ere bai, eta lanbidea hobetzen ere bai. Hori da elementu funtsezkoa, ez bakarra, eta ikusiko dugu legean. Baina elementu funtsezkoa da ze bermatu egiten du zerbitzuak ematea. Hau da, deskribatzen ari garen lege horretan, eta bermatzea baita ere eskubideak gauzatzea. Hau da, legean bermatzen duguna. Gainetik pasatuko naiz, eskumenak legitimatzeko esparrutik, ez dugu gaitasun normatiborik lan arloan, baina bai badugu autoeraketarako gaitasuna. Eta marko horretan, arlo horretan, aprobetxatuz eskura ditugula eskumen horiek, autonomia estatutuak, beste, bi enplegu legeak, bat hiltzorian dagoena, goizean irakasle batek esan duen bezala, eta argia ikusko duena, hemendik gutxira. Eta hemen, kontuan izan dugu noski,
Euskadiko tokiko erakunden legea. Eta aipatu nahi du ze, gure legean apustu funtsezkoa egiten baitugu tokiko garapenaren alde. Hau da, enpleguaren toki faktorearen alde. Abia puntua zein da. 12. legegintzaldiko gobernu programa, baita ere elkarrizketa sozialako mailaren oinarriak, 2019koak, Se aprobaron y del marco. partaidetza diagnostikoaren esparruan. Gaur goizan ere aipatu dena. Eta inspiratu gara bestela ezintzuen beste modu baten izan, Europako gutun sozialean, eskubide sozialen Europako zutabean, lanaren azerteko erakundearen hitzarmenetan, eta baita ere garapen jasangarriko helburuetan. 8. Eta hemen iritsi gara indar ideietara. Zer adierazi nahi dugu, zer partekatu nahi dugu zuekin? Pertsonen eta enpresen beharretan jarritako enplegu zerbitzu publiko lortzeko berri bati ikuspegia zabaldu nahi dugu. Baita ere enpresen beharrei irikita egon nahi dugu. Egia da, ideia hori ez dela berria. Nik enpleguan daramat 85. urtetik. Eta etengabe entzun dugu inema berritzeko egin diren ahalegin guztiak, eta beste ahalegin guztiak tartean egon direnak enplegu zerbitzu publikoak modernizatzeko. Hau da, begira da eramateko, pertsonalizatzeko arreta. Uste dut porrota egin dugula. Edo ez dugula arrakasta handirik izan, behintzat. Ze egia da, gainera, testuetan egoteaz gainera, oso gutxitan iritsi gara hori gauzatzera. Eta efektibo egin nahi genuenez, eta uste dugunez hori funtsezko ideia badela, eta sustantziala dela lan egiteko enplegagarritasunean, eta baita ere enpresen beharretan, aukeratu dugu federalismo horretan eskubideak onartu behar dira. Ez da erraza izan, ze guk zelantzak genituen. Zuzenbide subjektiboa eta bestelako gehietan, irekura bota dugu gure burua, bai. Eta legeak jasotzen du, eta konkretatu egiten ditu, eta eskubide subjektiboa ematen du, arreta personalizatura, orientaziora eta prestakuntzara. Eta gainera, epeekin aitortzen du. Noizbait, adituren batekin hitz egiten, eta esan dugu arriskutsua zela. Baina, beharrezkoa bada aurrera egitea, eskubideetan enplegagarritasuna lortzeko, serioak izan gaitezen orduan. Eta orduan legeak jasotzen du, espresuki, epeak eskubide horiek gauzatzeko jaso egiten du ze tresna jarri daitezke abian eskubide horiek ez badira esekutatzen. Eta nik kartera integral eta integratu bat eskaini nahi dut, eta egia esan gure burua zor diogu enpleguaren kartera nazionalari, baina saiatu gara arlo horretan, auto eraketan eta zerbitzu osagarrietan, saiatu gara kartera nazionalak eskaintzen dituen oinarrezko horiek osagarritzen. Eta ahalegindu gara gainera legean garrantzia du enpleguaren zeharkakotasuna. Eta Mikel Aldabasok esan du goizean. Hau da, esaten dugu enplegua dena dela eta ez dela ezer. Ez da ezer ez bada elkarrezketan jartzen industria politikarekin. Baina ez da ezer ez badu elkarrezketa hasten hezkuntza arloarekin edo lanbide heziketarekin, eta ez badu elkarrezketa bat sortzen ere gizarte zerbitzuekin. Gainera elementu asko daude, zenbaitetan bide ematen diotenak enpleguaren sarbidea, enplegagarritasunaren bidetik edo prestakuntzaren bidetik, baina badira konpondu beharreko beste arazo batzuk. Adibidez, etxe bizitzarik ez dagoenean. Ze enplegagarritasuna hitz egingo dugu da prestakuntzaz pertsona bati ez duenean konponduta bere etxe bizitzaren auzia. Beraz, zeharkakotasun hori, hau da, lehiakortasunaren arlo lehiakor horretan, hau da, garapenaren kasuan. Hezkuntza, prestakuntza profesionala gehi
orain lanbide heziketan, hor barruan, sistemaren aterki azpian, lanbide heziketa guztia sartzen da. Horrek esan nahi du, enplegu zerbitzua kanpoan geratuko gerla sistema horretatik, akreditazio sistema horretatik, ez, haiekin lan egin behar dugu. Beti ere landu alizateko beste prestakuntza arlo batzuk. Diez egun nahi dugun bezala. Hau da lanerako denean. Hain zuzen ere, prestakuntza ez ziurtatzailea. Baina, ziurtatu alizateko lan egin beharko dugu denok elkarrekin. Baita ere, instituzio maila guztiak aitortzea. Euskadin, berbat Espainiako beste lekuren batzuetan, garapen oso garrantzitsua egon da tokiko erakundeetan, eta ekarpena egintzaile aurrekontu propioekin, langile propioekin, egiten jakitearekin. Eta gero gaina, beraiek dira lurraldea hobeto ezagutzen dutenak. Aprobetxatu dezagun hurbiltasun hori lurraldearekiko Euskal Enplegu Zerbitzutik eta sor dezagun zerbitzu bat maila instituzio guztiak bilduko dituenak. Eta legean gainera aitortu egiten dira eskumen arloak erakunde maila desberdinetan. Udaletxei eta aldundie. Eta noski aitortu ze garrantzia duen elkarrezketa soziala hasieran esan dudan bezala. Eta ez dit denborik emango dena garatzeko. Ze jardueraren muak dituen legeak. Hau da, definitu egiten ditu zentzuk diren enplegu politika aktiboak, eta horretarako tresna desberdinak ezartzen ditu, enplegu politika aktiboak martxan jartzeko, eta baita ere enpleguaren sare publikoa oso garrantzitsua da, ze eragile guztiak sare batean sartzen ditu, tresna komunekin, informazio tresna komunekin, eta baita ere prestazioa eskainiz. Beraz uste dugu horrek kapilaritate handiagoa emango digula eta hurbiltasun handiagoa lurraldearekiko. Uste dugu legeak instituzionalki herrialdea egituratzen duela eta lege hau bukatuko dut apustu bat egiten du. Euskadi egituratu nahi du, ze herrialde oso txikia gara, baina askotan ez gaude oso ondo egituratuta, maila asko ditugu erakunde mailan botere askorekin. Eta askotan horrek eragiten du disfuntzioren bat, espero ezagun lege horrek artikulazioaren alde egingo duela. Del sistema. Sistemaren gobernantza parte hartzaile baten alde egiten du, non guztiok parte hartuko dugun, baina Eusko Jaurlaritzak izango baitu lidergoa. Eta legeak aurre ikusten du, ere enplegu foru zabalago bat sortzea, guk ezin dugu enplegu agentzia bat egin, ez dago gure arauan jasota. Eta lanbide ezin da hori izan, baina bai baditugula beste aukera batzuk eta hori Gerardok aipatutakoarekin badu zerikusi handia. Talentua gurean, mantentzarekin lotuta batez ere, eta noski, Gerardok oso ongi esan duen bezala, gu ere ados gaude, modu zurrean ebaluatu behar dira politika publikoak. Enplegukoa, barne eskerrik asko, gauza asko geratu zaizkit esateko, baina hemen hau zuen nahi duzunerako.